Hilda gero zer, salda bero ez da, nik ez dakit, hil ondorengo salda hotza edo beroa den, ez eta saldarik ematen ote duten, heriotza ondorengo eremu horietan. Eta honen abaldakizu ezer izango den, ba heriotzaren inguruan lan egiten duen jendearekin egotea. Hondarruko hilerrira noa, han, Elaxar Lertxundi zain daukat bertako enterradori Hondarruan izaten duten moduan, beragaz berbain diot. Elaxa, egunon, egunon. Zamoz? Ondo, ondo. Ondo, ba. Zela, hemen ezatezu bezala. Ba, harri biskate, honetxe garrisak, biskate tolosten da. Gana da zepintzen biskat. Ondarroko enterradori, ezta? Bai, ondala 8 urtetik, ota bi azaze nintzen. Oita 8 urte, eh? Oita 8 urte, hemen. Ontxe, azarun, amagoztin, 8 urte ingot. Elaxar, izena, asko ezti izango, mundu zabalen Elaxar ezti izango. Nik izan zuen bezala, adik bentzat. Azitxean gauzak. Azitxean gauzak, eh? Azitxean... Lazariotik gola? Ba, lazariotik. Bera Lazalo zen. Eta kontu zu, neu pentsa, hori nio esto ez da esplika, hori nio jaso baino nio izan. Bera Lazalo zen ez, da Lazalo Eleazar. Berak ezko aldun niza, eroen goban, nio iztai, Elaxar. Da, nau jaso nitzan, urrungo jobi jasoten nau izan nitzan, da, izenean palmeazten abita, nu, a seguir. Eta bestek. Izenean palma, eta bestek ez dau. Ke ba. Sinistu naltzea zu. Sinistu jango ikunde, alo... Ili ondorengo zerbait hortan. A ber, erakutsizku naz, eskolan ez. Jo kero las energias ez dut dana. Ah, ja. Porre, nize kera nize destruri ez dela forma. Bai. Da gertaz, azpare hau zaren niri, dudan ipin niztenak baran, ez da energizit, eta ja, pentsando baietz. Bai, eh? Bai. Kontatzeko mokok, edo... Bai, bai, sinik iztut esango. Ez, ez, ez. Da, behine abantxinik, abantxinik eman barron. Nago zu erautzen gontzun nire ofizini. Bai, baka. Hazen barron, Aurrea. Mai horrekin zer gertatu iztizun da? A ber, hau maiz egon lehen, hango partin. Imagina, nire hor paperak eta etxe. Hor. Bai, paperak etxe eman, zein nundan enterra eta eta ez da zer. Da, la baten, atire itxen da. Da, ati guan itxitxe. Da ez eguan asiek eta esebez. Giltzakin? Ez, zakain jepan ez zilke irai. Bera bakarrik ez zilke irai. Da asiek ez eguan da esebez. Atira izan da, batu nuen. Da ikusi nuen, holako silueta bat, gure. Pertsona batena, da pertsoni ezatu itxen dut. Ezatu itxen nuen, bizik eguala, ezatu itxen nuen. Ikusi nuen, hildako norbeten silueta. Bai. Da silueti hor txatin. Da, ezaten nahi, Elaxar segi aurrea. Buelta eman ban, urte eman berak, da berak agarra bai atiei dixein bai, atitxi izan usta bai. Eze ezaten, barkatu, hildako bateko izan dula. Bai. Ogoixo epentzaren dut, ez da hor behuan bera, ero nahi imaginazio izan zen. Baina ez nenean lotan bez da ize bez. Elaxar segi aurrera, entzun omentzuen gure adiskideak. Eta nik badaezpada ere, Gaztainazpi, atera di hemendik lehenbailen kanpora, esan diot neure buruari. Beldurtzen ez, baina harritzen hasia bai naiz gure lagunaren kontakizunarekin. 28 urte hemen, Elaxar, makina lurremate ikusiko zenu. Bai. Makina nehar ikusiko zenu, ez da? Bai, txe... Eta momentu txarrak, da, da, hain be, bai. Baina inok ikusi bez niri. Bai, eh? Bai, porin nire hemen gertaztaz, ez da, zupan, kuadriaku launak gaztik, da... Adibidez, gazte bat anaximo goz izana, izin ez duena izan, por respeto. Baina urrin gaz, atxeta ma konturatu goriz, ikusten da denen, da musuan dibat eurontzago. Ota bat urte dukan, da zato zen, zato, ba, mutie zora garri ze. Beran buraz beste iman, da, da zan euran hasi txik izan galitzago, mure. Da nien neharra asko finean, baina inok ikusi bai, eskutun. Baina gauza eta bat duena, hazin nintxanetik. Behin, kampu zantotik, lau paretatik urten da gero, deskonetatzen dut. Bai, eh? Ez atena mugure biharrak ez dut erduten nintxea. Ez ez da? Ez. Hemen uste ez da? Hemen uste dut, pentsak era raruk eta tristezak eta malkuk eta darak hamen txelaten dut. Deialde bat egon nago jentiai. Manixira, bat emat,
kaji garratan bazen, nahi, beste izan. Beste familiar bat jutite ezati, ez, kenduzatxe sortik, ez tozun inarri. Ez, lagan eharretxen, utzi, eharretxen. Porrean botaten da bena, utzitzen da benaan, malguk berutxe ez da guberungo, zede da maure. Txarra nara korapio azkuti berutxe. Txarra, hemen edo hemen, ez da garrak. Amen, amen, erorun. Dezagoa. Da nire izto zarrek, ordu launari nahun, ordu erdi berandu ahun. Beste kontu bat, hemen lore mordo bat ikustu edo. Tokat altza izo inoiz ikusi bakarren bat lori hartu, eta ematia. Ikusi... Gau hori gertatzen omen askotan, ez da? Osea, segule ikusi bez, loraik egarten. Daurana jantzitxera garre lorak. Hau izan mizte iso, da? Ze esplikazio dugu, horrek? Aldameneko egin dugu, ez da? Akeliko. Bai, ha? Habe. Tokatuko zaizo, arratzalde askotan lan nintia, ez da? Ba, geroak itxia. Gero egitxe, porque gero egitxe erraten da. Ah, hori ere, bai? Bai, inzine ditzen da egitxe erre. Da... Zutzako, na, lan gutxillo. Lan ordu gutxillo, ez da? Bai, gero, beste gauza bat. Beste horien kuadriako batzukin diskutituen dintzen. Goan, diskutituen, dialogaten. Hasi ginen, neuko eta nebanten mie. Apropos, baina, zamarrana. Ez? Inzineradori bai, inzineradori ez, rezikla... Zamarra, zaborra. Zaborra, ondarrun zamarra. Ia, rezik... Rakatu izkera, Ungarrako izkeri berez izera. Eutzi horre. Bai, da, ez adere ban. A ber, badrean, enkuesta adere ban ditxo, ez? Reziklean alde, komposta etxiko tal da, ero erreteko, errausteko zamarrak eta. Ez, erraustu ez, kontamina etxen daut, ez da izer da, baizer da. Rezikla eta ez da izer da zer. Zintzen, bale, klik, kitkat, engo. Hilde ero zua zein mirabe. Ni erre. Epa... Da zute? Ni erre. Zo? Da zuta erre. Zuzena ez zutia. Nik, lehen ez zutena. Horren dut donatagat, da dana izatetzet. Albarabe, etxeko, dona zinoi. Lehen hori esan dezu? Gorputze, donatagat, eta arrautza flandulei. Donatagat. Flanak etxeko. Flanak etxeko. Eta gero zaten beste karteltxoa dugu zuen beste ni Facebooken. Konmigo, kero que me incineren. Para que hagan supositorios, para seguir dando por culo después de muerto. Ay, bueno, está terrible, ¿eh? ¿Hone que usted juega nahi vos? Vale, venga, guasen. Dala, mangueri bizka pasago. ¿Cómo está? El Axar, ¿non gaude? Baude, Campo Santo barrixan, beiko parti. Hau iretxen da bakarrik, entergo egunin. Guan berriketan nula ongea. Bai. Haren azpikaldea. Azpikaldea, bai. Demagun norbait hildela, hemen paternostora eman, aita guri eman, alegia, gure aita. Artu? Bai, artu. Eskarren artu eta barrur, ez da? Bai. Hona adibidez, nitxo municipala urrengo tokaten dana, hamen zirguz. Honek utzitsuneoan. Pasan urtein utzitsuneoan hau fila guzti hau. Ustu, ez da? Bai, ustu inoan, beteta guazel. Hone danak. Nire zu gauza desatia. Ez nago eroso, hemen. Ez. Ba, a ber. Benetan, Bueno, Laxa. Eskarrik asko. Ez da, zeratxik. Naizun arte, amenu ba. Gu martxa dugu, ni egitan, Da, ikusten, esaten dut emure, ikusten gazen bitxartin ondo gabiz. Bai, Txarrara, zeu ikusti nahu bakarrik, ero nahu zeu ikusti bakarrik. Oi, txarra, asunto txarra, Ia ondarro alde nahu ikustega? Hore, bai. Zemuz ondarro, ondo, ez da? Ondo. A ber, niri egon nitzen Alicanten be. Gero arte, launak. Gero arte, Alicanten egon nitzenin alkati torriaztan, Alicanteko, erritxik bat dugu, gata egorroz. Eskintzen biharra. Zertako? Enterrador gehatzeko bertan. Habe? Bai. Gure lagun peloren iritziz, bizitza labur honetarako zorionaren formula oso erraza da. Egunero, lau gauza gogoratu behar omen ditugu eta lau gauza egin. Bat, ariketa fizikoa, gorputz bakarra dugulako eta landu egin behar delako. Bi, adimena ere landu burutxu jokatu behar delako. Hiru, egiten duguna pasio handiz egin, eta lau, eta honekin lotuko dugu, bihar edo dozein momentutan hil gaitezkela gogoratu goizero goizero. Beraz ni, banoa hemendik, eguraldi ederrau, aprobetxatu behar dut eta.